Tenpora musika taldea 2013 urtean sortu zen, zuek Tenpora taldeko bikide zarete, Tenpora ezagutarazteko asmotan gaurko saio hau. Hala ere, zuek musika munduan aspalditik zabiltzate, 2013 urtean Tenpora sortu aurretik. Lehenengo hartu emana musikarekin ez izan zenuten? Bueno, Juantxo honi baino lehenago hasi zen. Zarragoa naizelako, ez, gehien bat. Hartu emana profesionalki edo, bueno, lehenengo hartu emana musika tresna bat eskutan, lehenengo aldiz. Bueno, ni hasi nintzen pianoakin nahiko gazte, izango da 8 urtekin, baina azkenen Tolosan ikuste denok eukidula lehenengo kontaktua inauterik diala, edo orduan kaleko musikakin, nire txen oso musika zalekzian, nire txen gitarra bat, inorrez da musikaria izan profesionalki, guraso aldetik, baina musika zale amorratu bai, eta orduan, eta izeba pianoak irakasle, eta orduan, bueno, esango nuke betidanik kontaktua harremana musikakin betidanik. Ene gaztexeagoa da, baina hau ere gazte-gaztetatik ez, musika munduan. Bai, nik orokorrene bai, zakit, harremana gehiago dugu txiko, baina bai betidanik txikitatik eukidet, bai, familian, bai nire inguruko lagun eta jendearen aldetik, eta bai orokorren bai. 2013 urtean sortu zen Tenpora taldea, 5 kide elkartu zineten, 5 kide anitzak edo ezberdinak esango genuke. Hala ere talde bat osatu zenuten, nola elkartu zineten 5 talde bat osatzeko? Ni guatzen naiz, Juantxokin elkartu nintzala, kointzitu ginen ze baten, zuzeneko baten, Tolosan, eta ikustet elkar ezagutze ginala, baino ez genuen ez prestatuta momentu baino lehenago, eta hortik harremana izaten hasi ginen, eta egun baten komentatu zidan ideia zaukala talde bat osatzeko, eta zenbat musikarekin hitzein da zaukala ideia bat edo zaukala burun, eta behin elkartu ginen, eta ia esan hortik aurrea Tenpora pixkanaka osatzen juntzala esango nuke. Bai, helenek esan duran, ere kasun, nik urte asko demakizkin aurretikan amaika jendekin eta jotzen, baina azken aldin neukan arantza bat pixka bat zerbait indartzu goiteko, kantu propiokin, ensaiatzeko ere bai, ze askotan gu muitzigan mundun gauzak izaten dira egun batetik bestea, deitzen dizue kontzertu bateako, ensaiu bat, eta eta batzutan oso ondo dago, suposatzea gaitasuna bali madukazu moldatzen zela eta hori aukera edo modu hortalan egin dezakezula, baina gogoan neukan bestelako zerbait egiteko, bateriakin egiteko, ze azken urtetan manera matzan hainbat proiektu, Benito Lertxundiala, Imanol bere garaien, Maio Ienart, danak nahiko zer kolore beretsu, baina beti oso intimok, oso kantagintzari lotuak, bateria gabe, melodia eta botxan ingurun oso kontuz jotzeko, eta nire neukan gogoak esan bateriakin, eta nik urte askotan salsa egin da nago, eta orduan, egia da bai, aztezela pixkaten kasi jatzen bezala, hori bakarrik gustatuko balitzea izu bezala, eta ni beti esaten den bezala, goizen kafe hartzen dugu, arratsalden kolakaua eta gauen parrandara goaz. Hori esan, Barnez Tenporan ez dago harritako bat da, estilo ezberdinak edo jorratzen dituela, edo beste modu bat esan da, estilo propio bat sortu duela. Ze estilo dauka Tenporak, nola azalduko zenukete? Bai, horrekin. Egia da, azkenen zenbait estilo edo zenbait eraginetatik edaten duen zerbait dela, eta hortan ikuste bere tokia bilatzen hasi zela, eta dagoeneko nik uste aurkitu dula, eta bai, anitz, eta bai, zakit. Musikari bakoitzan, azkenen musikari bakoitzan isla da, baina eraberen talde bat geha, eta hori oso garbi zeon hasieratik. Nik uste bildu gineanen 5 persona hauek, nik bakoitzaken hitzein nunen, batzukin hasierakin bezala lan asko ginean hitzen, bateriakin, itxasokin gauza puntualetan, baina azkenik bakoitzaren perfila zaruntzago, nik nahi nun gauza bat, talde izaera izango zuen gauza bat. Eta kantuak nahiz eta batenak izan edo besteenak izan, ensaio lokal batea jun, eta landu orduan azkenin anistasun izugarria dauz, berbenatatik hasita salsa taldetara, telebistako programetan hilen ibili izan doa, jazz munduan asko ibili gara, kolore asko, esparru asko ikutzen ditugu, baina azkenen helenek esan duen bezala,
tempora da, ez? Guk askotan jokatzen dugu eta gure arten, bueno, txiste modun esaten dugu, kantu bat ekartzen deunen da kolore badauka, baina gure eskutatik atezen da temporizatuta ateratzen dela, ez? Bai badago, bueno, soinu bat denon arten osatuako, inkonstienteki ere bai, ez? Da bilaketa bat egon da, baina ez bilaketa konstiente bat ara jo nahi dugu eta... Horren lehenengo fruitua izan zen, 2013ko abuztuan kaleratu zenuten maketa hori. Maketa hori nolakoa azterbildu zenuten lehenengo lan hortan? Maketa hortan, maketa horrek biltzen ditu pixkat, hasierako momentu hortan, ez? Gure burua probatu edo ez dakit, talde bezala probatzen hasi ginen garai hortan bildu genituen kantuak. Eta hortik aurra, hilabete duitatik aurra sortzen juntzian beste hainbat gauzatxore bai. Donosteko poesia jardunaldiak gogoratuko dituzue, jendaurrean lehenengo aldiz orduan, abestu zenuten, orduan jo zenuten, nola gogoratzen duzu egun hori? Oso... maketatik hasita, maketa izan zen uztaila bukaeran. Pixka bat aitzekia izan zela lehenek esan du bezala bagenekilako emanaldi bat zehola eta gure buruare testeatu nahi gendun, ze gero abuztu duen oporretagoaz, eta bai maketa eta bai emanaldi hori izan zen alde batetik plazer bat gutzat, zan lehenengo aldia ensaiatzen ondoren benetan emaitza ikusten duzuna, eta beste alde batetik izan zen gutzat sorpresa oso positiboa, hau da, ikusten gendun, bai maketan, alegia maketa kaleratu gendun, maketa izango etzan gauza bat, egin gendun 7 kantu goiz baten 3 ordutan grabatu estudion, guk eukitzeko, eta ikusi gendun hain txukuna zehola, esan gendun, zatik ez ditugu bintzat kopia batzuk aterakot, eta kontzertuakin berdin, sensazioa ez zerrin gabe, zebilela taldea, ez da soinu indartsu bat, jendeari ere gustatu zitzaion, badakigu ez dela masantzako musika bate bai, eta ez dugu ibilatzen, milioia salduko niture ongi etorriak, baino... Lortu zenuten entxaiatze hori ez, eta lan horren fruitua edo. Zuk aipatu duzu, entxaiatu behar hori sentitzen zenuela, gogorra izan altzen hasiera hori, entxaio asko, ordu asko pasaltzen dituzten. Nik guatzen naiz, esan dezun galdara hortatik abiatuta, oso gogotsu guatzen den nire burua ez. Gogotsu, zuzenen, entxaio lan bat ingenulako lehenagotikan, baina gogotxure hoi zabaltzen eta jotzen zuzenen hasteko momentu hori ez. Gogorra, azkenen lana da eta lan guztik bezala bere dinamika edo bere zea dauka ez, baina konpromesua gehien bat nik usteet. Gogorra, musikaria balemazea, behin naiz nekatuta egon inungo gogoi gabe ez du sartzen zeanen lokalen eta nahi dezun musika hori egiten naizeanen eta gauzak badabiltzanen eta kantuak aurrera dihoaztenen, hori da gozada bat. Oain, implikatzeu konpromesu bat, eta talde hasieratik esan dugun bezala, talde honen oinarria, hori da, esan ez dut konpromesua. Zeatikan, are gehiago, aniztasun hortan oinarritzen dalako, batzu lana daukate, beste batzu profesionalki bizidea, baina 11 proiektutan gaude, orduan konpromesu hortan danok bat gaude. Baina lana gero momentukoa gu egon gaitezke 6 ordu ensaiatzen eta erlojoa bidatu behar dezulako, baina... Orokorren talde dinamika bezala asteroko ensaioak eta izan ditugu, orduan, bai da alde batetik gogorra edo, ez dakit ez nola definitu, baina, era berene bai, urrengo asteko ensaioak gauzak prestatu eta berriz, entzuteko gogokin sentitze ginela usteet, osake. Entxaiatzaz eta erresi izango lan handi izango da, jendaurren jotza ere zer esanik ez, baina musika talde batek hasieran egin behar duen beste lan horietako bat izatea, izena pentsatzea, izena erabakitzea. Zergatik tempora, nola erabakitzen duten hori? Tempora mila litz esan dugu, baina, tempora beren iturburua edo esan daiteke denbora, garai bateko denbora hitza dela. Denbora, goendala urte asko tempora bezala idazte zen. Eta bilatze lan hortan, egia esan, hainbat izen genitun eta azkenen hori jartzara baki genuen, ez? Gutzako esan nahi ezberdinak ditun hitz bat izan daitekelako, eta, ez dakit, mistikotasun hortan aportatzen diolako, ez? Tempora bera ere gara hemen, tempora ezagutu nahian,
baina honena tenpora ezagutzeko bere abesti bat ikusita entzutea izango da. Bosta ezagun tenpora taldearen hasierako garaitako kantu batekin. Zure bila ibili naiz bat, kilkerretan galdua, gauez udaberriak beste kolore bat du. Tenpora taldea ezagutzeko bideo honetan, Helen eta Juantxe dauzkagu, tenporako bi kideak, 2008 urteari nahiko buelta eman dizkiogu, baina tenpora taldeak aurrera jarraitu du harrezkero. 2015 urtean itxizten lehenengo diskoa, hor bideo horretan 2014 urte horretan pixkat egonkortu egin zen da hazi egin zen taldea, ez? Nola iritsi lehenengo maketa hortatik lehenengo diskoa, 2015 urtean? Berez gure ideia etzan lehenagotik, hasiera batetik behintzat maketa bat grabatzea. Esan daun bezala, kantuak grabatu genitun, baina ikusi genuen beharra ere kantu horiek entzun eta emaitza ikusi ondoren, erabaki hartu genuen maketa hori, behintzat gure zuzeneko hasierako kontzertutan eta saltzea, ez. Hortik aurrea, gure entsegu dinamikakin jarraitu genuen eta hortik erabaki genuen gure lehenengo diskoa grabatzea. Eta lehenengo disko hortan, grabatu genituen maketako kantuak eta beste kantu berriren bate gehitu genuen. Eta orokorren ezberdintasuna edo aldea nabaria da, denbora pasazalako, ez, lehenengo grabazio hortatik bigarren grabazio horta, eta taldeak bere soinua bilatzen juntzan egin hortan, azten juntzalako, ez. Mundu berri bat edo, ez egin nahi izan zenuten 2015 urte horretan, disko berri horrek ze ezaugarri zituen zenbat abesti zeuzkan, nola bildu zen dituzten horiek? Mundu berria da kantu diskoa zekarren kantu baten izenburua, Arkaitzkanon testu batena. Orduan, pixkat hitz jokoa da, hor azkenen kritika sozial bat zen, ez, pixkat, nagoa zen, ez. Nahi dugatzen testuntzako oso txarra naiz, baina errepidek bai egin, baina dirua ez dago beste gozetako oso modu politx eta poetiko nesana, kulturaren inguruko hausnarketak, eta orduan mundu berria zen pixkat, hau alda eraiki nahi dugu mundu berriaz. Era beren askotan diskon izenburua jartzen dezunen, bilatzen duzu, nik behintzat eta uste denok ados ginela, irikia izan daiteken konzeptu bat ingurun, ez? Orduan mundu berriak ematezun alde batetik hitz joku hortan sartzeko aukera, baina beste alde batetik bakoitzak iradokiko dion mundu berri hori amesteko, ez? Guk musikakin sentitzen duguna izan daiteken bezala mundu berri bat, beste batzuk, beste alor batzuekin, ez? Orduan, bintzat tituloan historia eta esango nuke hortiz etorrela. Taldea orduan egonkortu zen eta behin diskoa kaleratuta, estenatoki gehiagoetan abesteko, musika jotzeko aukera eman zuen horrek, ibili zinaten, ez? Batetik bestera nun ibili zinaten, kontzertu asko ematzen dituzten. Baten batzuk eman ditugu, esan aurreneko hasierako, taldea ezagutzen, Asko da, beti da relatibo da, segun zenekin konparatzezun. Hor nahiko genituzke gehi eman, dudik gabe, baina eraberen nik batzen naiz diskoa grabatu gendunen, eta hor esperientzia eta adin tartea handia daukagu, eta entzuten gendunen batzuk batzen naiz helenek eta zezen eski super ondo dago, eta ez dakiz zer, eta nik batzen naiz hitza botatzen nire, esaten nire, espektatiba, zero. Hitza jarri zazue, espektatiba, zero. Zatik azkenen nahitze gustatzen egarriteaz, nik uste privilegiatu batzuk gehala gustatzen zaigun hau egiten deulako, baina gira da komplikatua dela. Orduan, guretzat ateratzen den kontzertu bakoitza gehien bat baldintza jakin batzuk eskatzen ditugulako, hori ere beste historia bada, ez? Agian temporaren publikoa, ez? Ez da publiko orokorrarentzat, edo bada ez da eta gure ere bai ibilbide bateko musikari gehienok, eta orduan bai garbi daukagu gure kontzertura dijoanak nahi deula jasotzea benetan temporadana. Orduan ez zegulak interesatzen, ez dugu konpensatzen ekipo kaskar batekin jotzea, egoera kaskar baten, orduan egia utzi ditugula kontzertu asko horrengatik, ez. Baina kontzertu bakoitza guretzat festa bada, eta kontzertu bakoitza da aurrea pauso bat,
eta guztua gaude, esan nahi zut. Ez badakigu egoera zein dan, eta badakigu gu baino okerrago 11 talde daudela herri honetan, hobeto ere bai batzu, baina errealitatea hori dela, eta egunero burrukatu behar dela, eta kitxo. Kontzertu egunak berezek aldira zuentzat, ez dakit urduritasuna, prestaketa lana, noiz hasten da eguna zuentzat kontzertu jo behar dezuenean? Ez dakit bakoitzantzako igual momentu ezberdin baten, ez, pentsatzet. Netzako aurreko eguneko arratsalde gau parte hortan, nabaritzen naiz ez, puntu horrekin gogotsu hurrengo eguna iristeko eta bai. Gero egunak azkenen netzako behintzat luze egiten dira, baina bueno. Kontzertua jo, lehenengo diskoa grabatu eta 2017an saltoa. Bigarren diskoa kaleratu berri dezue, uda hontan grabatutako diskoa. Zer ezberdintasun dauka, bigarren disko honek lehenengoakin alderatuta? Nik uste ezberdintasun nabarmena gauzkala. Kasu hitan beti izaten da, heldutasuna lortu dugu, ez dugu izango. Baina egia da, azkenen, aipatu dugu bezala, ensaio gela baten ohituta da talde bat izanik eta hoi bilatuta eta urtek nahi ez nahi dakartela prozesu bat eta evoluzio bat eta bilakare bat. Orduan, nik uste disko hau, bai gai aldetik, bai kantu aldetik. Zorionez ez diegu inongo mugaik jartzen gure buru, bai. Orduan, kantu bat martxean abian jartzen da momentun, gustatzen bazaigu eta hortan bai izenburuakin bezala, oso ezberdinak oso anitzak, baina gauzak oso garbi esatezkigu elkarri, eta garbi ikusten badeu, eta normalen hola izaten da aurrera dijoa, eta garbi ikustez badeu, ez dijoa aurrera. Orduan. Kantu honetan daude, kantu luzek, Euskadi Gaztean jarriko ez dituenak, segurazki. Kantu berriak. Kantu berri diana, bai 9 kantu, bersio bat dago, Imanolen kantu baten bersio bat, Zure tristura, dala kantu oso maitea denontzako, eta atera nahi izan dugu pixkat betiko bere esparru hortatik. Sakonagoa esan nukela musikalki, baina bardura gehi dauzkan disko bat. Exigentegoa kantatzeko ere, bai? Bueltaka ebiliko dena, ez? Itzulika ebilikoa, bai. Bai, itzulika. Izenburuak esaten bezala, bai. Hoi pixkat sozialki iguale bai da konprometitugoa, ni batzen ez lehengo urteko udaran oporretan itzala eta egunero iristen zianen albistek, ez, gaur 10 dira, gaur 30 dira, iritsi izan momentu bat egia da oso topikoa eta oso tipikoa eta oso erosoa dela etxe honetan eta Tolosan eserita gauden bitarten hori izatea, baina egia da eguna etorri horrekin ginala eta egin ditu 3 kantu gai horren inguru. Eta bat izan zen Lesbos, bestea zen Lampedusa, eta beste bat horrekin lotura daukana. Kantuen sorrera hori aipatu behar nizun, nola sortzen dira kantuak, inspirazioa nondik etortzen da? Kasuetan zatizut, kantu gehienan ere dira, baina kantu bakoitzak historia bat dauka, ez? Batzutan bada testu bat hartu izan duetela, bai Carlosena edo bai Asierrena, Arkaitzena, eta hasieratik ikusi hor kantu bat zehola, eta orduan musika egiten hasi. Baina diskontan ikuste konstientegoa izan dela, 3 kantu horiek oso garbi neuzkan zeatikan sortu zian, eta bueltakan neuzkan, eta orduan bilatzea eta kantuak egia daukatela gai horrek daukan gordintasun hori, ez? Ez dugu bilatzen, bai bilatze dugu publikoa gustatzea noski, baina nik uste izango litzakela kontraesan bat olako gai baten ingurun kantu bat entzutea eta kantu horrekin eroso sentitzea. Nik uste kantuek deserosotasun puntu bat sentitu arazi behar. Gaiak gainare bai jarraitzen du, ez? Isatxa edo buztanak, ez? Jarraitzen du, orduan, pentsatu genuen hortik tiratzea edo jarraitzea, bai. Aipatu dugu lan berri hori grabatu egin behar da, grabatu egin behar da estudioko lan hori agian, ez? Jendeak ez du ikusten, baina lan hori gogorra izango, nolako izaten da grabaketa lana? Gure grabaketa maiatzan amaiera alde hasi izan, eta gero nire osasun arazo batengatik atzatu behar izan genuen grabazioa ekainera. Eta ekaina eta uztaila hasiera hortan, finiktatu edo amaitu genituen azkeneko detaileak edo, eta gero nahasketa eta bar, udara amaira alde horretan egin genuen.
Oso ondo ari zarete azaltzen zuen lan berria nolakoa den, baina bere azalpena ona izanagatik ere guk ikusi da entzun egingo dugu lan berri hortako bideoklip bat. Txokorotan dauzkagu begiak, arbolen garaieran garazten. Hitz guztiak aspaldi esan ziren, hitz guztiak aspaldi esan ziren. Txokorotan dauzkagu begiak, arbolen garaieran garazten. Hitz guztiak aspaldi esan ziren, aspaldi esan ziren, aspaldi esan ziren. Hortxe ikusi dugu Labetik atera berria den temporaren azken lana. Labetik atera berria bai eta lan asko eman dizuena noski. Zuek egunerokotasunean beste hainbat gauza egiten dituzue. Etxeko zaindu beharko dituzue noski, zuen lana ere badezue, beste 1000 historiatan ere bazabiltzate. Nola modatzen zarete egunerokotasunean dena uztartzeko? Baldon bezala. Baina, nik uste azkenen, gustatzen zaizun horri tokia ematen diozula aldan bezala, ez zure egutegian, eta nik behintzat hola moldatu izan naiz orain arte eta hala jarraitzen dut. Aipatu ez, Astemeikoen saioekin hasi zinatela, zenbat denbora eskintzen zaio musika taldeari? Bueno, bakoitza dauka bere dedikazio maila, eta asteroko ensaio horiek azken oso aleatorio dira. Astero daukagu, baina astero sortzen dira gauzak, beraz askotan pasatzen da, atzeatu behar gala, ez zer pasatzen ez. Uztartu, niretzako musika nire bizitzan jekitzen naizenetik, oiatzen naizen arte egunero dago, tartekatuta beste gauza batzukin, familia edo musika eskola baten jornada erdin ibiltzen naiz Donostian, baina, jekitzen naizenen pianoan joa, eta azaldu horretik pianoan nago. Musika ez da lana, afizioa da. Ez, lana da, baina hor beti dago jendek ulertzen ez du nagian gauza bat. Ez musikaria zeanen, por supuesto, pasioa da. Eta ezin dezu musika, nik uste maila batetik gora egin, pasio hori ez batzu sentitzen. Bueno, badaude batzuk ez ditut. Gorrotu dutena musika eta musikari dianak, baina oso gutxi zen daitezke. Orduan pasioi daukazu, baina horrek eskatzen du dedikazio izugarria, orduan dedikazio lana da. Eta are gehiago, nik uste behar diala askotan oneako eta txarreako baldintza batzuk, ez? Ez daukazu jefe bat, ez daukazu inor gainean esango dizuna goizoko behatzitan gitarra edo pianoa edo kantatzea joan behar duzuna, eta hori... Egun horietan, motibaziorik ez dagoen egun horietan, nola lortzen duzu, gitarra? Beti dago. Beti da. Hori da zure lana da. Neurri baten ez da zure lana, pasioa da, baina zu badakizu lana dala. Badakizu zu ez badazkatzu ondo behatzak gaur ez, baina bihar nabarituko dala, eta gurua, eta orduan... Hoi zirkuloa da. Eta abeslariaren kasuan, abesti... Nire kasuan instrumentua soinan da, nara mategun guztia. Ahotsa zaindu beharko duzu, ahotsa zaintzak bere lan emango du, ez dakit, ahotsa ederra hori zaintzeko zein den trukoa. Bueno, nik trukoik egia esan ez daukat. Saiatzen naiz nire bizitza normal egiten, eta normaltasun baten barron, eta aldala bai, hotza da honen ez tarria tapatu, eta beroa da honen, kontuz ibili, freskagarrekin edo izotzakin, olako gauzekin. Baina, egia esan ez naiz oso... Lan ez aparte, aipatu duzu, kontzertua jotzeko garaian, agian nahi baino gutxego jo izan dituzuela, hori ere beste lan bat izango ez, kontzertua lotze hori, nola moldatzen zeate? Bueno, gu gabiltza... Ardura beste pertsona bat. Bai, beste pertsona bat dauka, baina tokatzen zaigu egia da. Eta hori bai, beste lan bada. Eta askotan denbora asko kentzen duna. Ez igual temporakin, lehenik esan duen bezala ere gu badaukagu pertsona bat hortaz arduratzen dana. Baina, azkenen talde txikiak gara, hori ere gure oso ingurukoa da, orduan bai tokatzen zaigula. Hola da, bai, esan dizute mundu txiki, eskala txikiko mundu, edozein mundu bezala, normalen zu telebistan zaudenen, balin bazea CNN-ekoa, segurazki ez duzu kamara eman behar, baina atariokoa balin bazea, segurazki tokatuko zaizu hau itea eta aldomeneko gauza, ez? Hori onartzen den gauza bat, asumitzen den gauza bat, eta demora kentzen du. Demora kentzen du, eta hortaz aparte ez, lotzeaz aparte zedea grabatu duzuela aipatu dugu, CD horiek saltzeko asmoa izango duzu noski, baina musika industrian azken urteetan aldaketa handiak izan dira, bateko interneta, besteko deskargak,
Nola ikusten duzu musika industria hori? Nire interesgarria iruditzen zait adibidez produkzio propioan egiten dian lanak, ez? Eta zenbateko garrantzia idan hartzen protagonismo horrek, ez? Osea, zuk kudeatzea zure produktua edo zure eskaintza alde hortatik. Eta bueno, bide hortan dauzkazun aukerak, ez? Gaur egon. Gauzak nahi bezala egiteko eta nik hori nabarmenduko nuke. Bai, eta gero industria esan dezuna, industria dauka hitzak behar da paradoja bat, ez? Orduan, industria behak hildu nolabait industria. Gaur egun guk gure perfileko talde batek, eta euskal musika euskeraz egin da, argi dauka hasi aurretikan salmentak oso txikik izango diala. Normalki, grabatzen denen disko bat gaur egun ia gehiago da bere buruan, lehenengo gure kasun, nola duten bezala, sorkuntza prozesu bat, artista margolari batek, kuadro bat, eskultura batek egiten du bezala, zuk disko baten ja lan hori hor uzten duzu, pixka bat horria pasat aurrera segitzeko, ez? Era beren aurkezpen txartel bada, bideoklipak banatzeko, edo sareetan, edo salmentatxo batzuk ere badaude, baina, hortikan ekonomikoki ez da gauza hondik ateatzen. Nik ez dakit ez nago horrek hainbeste arduratzen, nik uste hoi baino arazo larrigok badaudela, ez? Larrigok edo sakonago guretzako bai. Musikagintzan zuek dagoenik urte batzuetan bai, euskal musikagintzan esparrua oso anitza oso zabala da, zuek estilo propio bat edo badezue, orokorrean nola ikusten duzu euskal musikagintza? Ez dut zer esaten. Nik euskal musikagintza ikustet osasuntzu, baina modan da honitza eta nik aurreko hilabetetan arkaizkanok bai aipatzezun eta jende askok aipatzen duna, ez? Atxagabeak eta ez dakigu nola, baina falta zaiona da nire ustez ikusgarritasuna, ez? Bisibilitatea. Adibidek nuna dauzkatzu, ez? Nik uste egiten dana estilo askotan, herri txiki bat gau ere bai kontutan izan behar da, esan nahi, eta askotan nik uste futbolen Reala eta Eibar eta Alabez dauden bezala, eta garbi daukagu Barcelona bakarra dela, nahi dugu Barcelona bat izan ezin danen, eta gu 3 milioi izan le, hoitatik euskeraz milioi bat egiten du, orduan hor dauka, txikitasun bat, baina txikitasun bat nik uste gure alde erabili beharko gendukena, guk egiten deuna, ez baitu beste inor egiten mundu guztien, esan nahi, ez da inor Nueva Yorken euskeraz kantatzen duna, ez da inor Txinan euskeraz kantatzen duna, orduan hori da alde batetik traba bat, baina ez alde batetik birtute bat. Baina horrek behak sortzen digu gehiamat hemen, Euskal Herrin, ikusgarritasun arazo izugarri bat. Euskeraz kantatzen duen kantari batek askotan atentzio ematen du, noiz ezaguna egiten da, erderaz kantu bat ateatzen duenean. Eta bitarten dauzka 4 disko euskeraz, orduan hor badaukagu alde guztiratik. Guk segurazki esan dugu alegina saltzeko guk oso saltzaile txarra euskaldunak eta gipuzkoarrak bereziki. Uste oso pudore handia izan dugula, geroz eta gutxiago, baina gure burua saltzeko, gero komunikabide aldetika, zuen lana txalotzekoa da, baina komunikabide handik ETB-tik hasita, bakit kritika eguneroko adalda eta lehen esan ez zaitela gustatzen neharrik egitea, baina bada hor ardura bat, ez? ETB-en ez egotea programa bat gero daukazu, Euskadi Gaztea, momentu baten interesgarria izan daitekena, erdal produkzioa, erdal mundua zuzenean joango litzaken publiko zabal bat entzeuten duelako. Baina horrek ze konzesio egiten dituen euskal musika ez estandarari, ez da bai da hundia, bez? Zuek ari zarete aletxo jartzen euskal kulturgintza hortan, aurrera behire etorkizunari begira, denbora noiz arte ikusiko dugu, ze etorkizun ikusten dizue zuen taldeari? Ikusiko dugu zenbat denbora irauten du, baina gu behintzat prest gaude eta pentsatzen dut, nik taldea gogotxu ikusten dut eta indartxu momentukoa bizitzeko, eta hori da garrantzitsuna. Bai, eta denbora gainean lehen esan dugu pare bat aldiz ja, hasieratik oso garbi geneuzkan oinarrik, eta hasieratik oso garbi daukaguta gendun, ibilbide luzeko proiektu bat, pauso luzeko, arnaz luzeko proiektu bat, ez orduan, ez dakigu ze emango duen, hori egia da, baina ez gaitu kezkatzen gaur 10 kontzertu edo 20
kezkatzen gaitu gure ibilbide hortan ikusiko da gendu asperdura bat iristen dela ez digula aportatzen, ordu moztuko genduke, baina printzipioz talde bezala beste hainbat gauza dauzkagulako ere, bai, oso garbi daukau ze ematen diogu temporari eta ibilbide luzeko proiektu bezala martxan jarri zen, eta hola da. Igual hemendik urte bateak kontrako esatizut, baina bokazioa hori da. Argi dako behintzat iten deunakin asko gozatze deula eta bueno, zerbaitegatik egiten deula ere bai, ez? Gozatu egiten dute gure musikariek eta gozarazi ere bai noski. Ikusi ezagun Tenpora taldearen beste lantxo bat, gure gonbidatuak Kate Motzen jarri aurretik. Iritsi da Juantxo eta Helene Kate Motzean jartzeko garaia. Galdera hauek motzen edo azkar erantzuteko. Talde bat. Cat Power. Radiohead. Abesti bat. Exit music for a film. Abesti bat. Cat Powerren Lifting Bars. Dutxan, zer abestu duzu? Ni dutxan abestu gutxi. Dutxan, zer abestu duzu? Opera edo musika klasikoa orokorra. Zure iratzargailuan, zer abesti jotzen du? Nire etxen goizetik movimendu handia egoten da, orduan bestek esnatzen dianen, esnatzen naiz. Zure iratzargailuan. Nik mobileko handi bitako bat. Konzertuaren aurretik, zen mania daukazu? Niri gustatzen zait ardotxo bat hartzea. Nik gorputza ondo estiratzekoa. Eszenatoki bat. Victoria Eugenia. Tolosa. Zuen autoan, zer entzun da, CD-a ala USB? Biak. Zuen autoan. Nik biak, baino egia da azken aldien USB egoten. Egunkaria, paperan ala pantailan? Ni paperekoa naiz, baino pantalla egunero. Nik berria egunero jasotzet, ordu aurrena egin bat pantailan ebai, baina. Eskerrik asko bioi bai Helene bai Juantxo, Kate Motzen jartza dituztegu, Tenpora taldea gaurkoan ezagutu dugu. Eskerrik asko netortzaretik. Zuei. Eta zuei ikusentzuleok, hauxe izan da, Tenpora taldeak eman duena ezagutu dugu. Tolosako talde gazte hau, hurrengo astean beste talde bat ezagutzeko asmoaz etorriko gara. Bitartean, ondo izan.